Nos hemos reunido en el medio de la raíz de la parroquia, despedida de Matera Miguel López Carmona. Bere bizitza, benaz izan, bere kristau bizitza ere bai, bataiatua hemen parroquia honetan. Horrela dio bere partida. En el día 22 del mes de septiembre del año de 1940, yo, mientras era cura párroco de la parroquia de San Juan Bautista de Berruete, bauticé solemnemente en ella y poniéndole por nombre Miguel a un niño que nació a las 12 horas del día 17 del mismo mes, siendo hijo de don Simón López de Aguirre y doña Basilisa Carro Urchipía, naturales y residentes en este lugar. Fueron padrinos don Miguel López Garicochea, naturales y residentes en este lugar, y doña Catalina Urchipía Ira, natural y residente en este lugar. En fin, marchan du, don Nicolás Olday, párroco, que tal vez te notan, marchan du. Según comunicado oficial de la parroquia de San Francisco Javier de Pamplona, contrajo matrimonio canónico en dicha parroquia el día 27 de noviembre de 1976 con doña María Carmen Osinaga Sala, bautizada en Llamen. Horrela azten da, bai, bere ibilbideak ez da. Bezala horregatik, bizten dugu horrein momentu honetan, zirioa, esateko, bera, ja, hilda, bilo, bizita, bizita, reaia. Egin dezagun otoioz. Jainko jauna, ekatari entzat derrugia zera, eta santu entzat zoriona. Miguel zure servitzariaren gorputzari, lur ematera goazen honetan, emaiozu parte zure aukeratuekin zeruko zorionean. Bizitza honetako eriotz lokarrietatik askatuta, zure aurrera agerdalin biztuera egunean, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege dizu baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Joven liburutik. Jobek onela izan zuen. Ai, idatzia baliran erentzak. Ai, liburu batean jarria balein de. Burdinezko ez denez berunean, eta betirako ezarriak harrian. Nik badakit, nire salbatzailea bizi dela, eta azkenean zutituko dela lurraren gainean. Nire larrua galdu ondoren, aragiri gabe ikusiko dut jainkoa. Neronek ikusiko dut, eta ez bestek. Jaunak esan. Ikus dezaten, zuk niri emandako aintza,
mundua izan baino lanagotik maite izan bintzurako. Aita zuzena, munduak ez zaitu ezagutu, baina nik ezagutu zaitut, eta hauek ere ezagutu dute, zuk dialin auzula. Agertu diet nik zure izena, baita agertuko ere, zuk neri didazun maitasuna haiengan izan dadin, eta ni ere haiekin egon dadin. Jaunak esana. Jesusek mundu hontako bere ibilbidean gauza oso berri bat ulertzera eman nahi izan zigun. Nik esango nuke kristautasunean arki dezakegun nobedaderik haundiena dela. Lehenagoko erlijioekin eta konparatzen baldin badegu. Eta da, jangoikoak nahi duela gurekin adiskide tratua izan. Ez da konformatzen jangoikoa guk bera adoratzearekin. Eta adoratu behar dugu, gure egilea delako, gure jaun eta jabea delako. Ez da konformatzen jainkoa guk berari erregutu edo eskatzearekin. Hoietenak oso ongi daude eta egin beharra ditugu. Baina jangoikoak gehiago nahi du. Nahi du gu bere adiskideak izan gaitezela. Berarekin adiskide tratua izan dezagula. Esaten digu, ez dizuet gehiago morroi esaten adiskide baizik. Eta Jesusek esandako hitz horiek, nik esango nuke, Evangelioan agertzen den gauzarik berrienetako bat eta harrigarrienetako bat degula. Bere garaiko jendearentzako oso ulergaitza. Nola uler dezakegu jangoikoak gure adiskide izan nahi duela. Baino hala da. Eta gainera nahi du Jesusek guk jangoikoa maite gaituela uler dezagula. Eta bere ezaugarririk nagusiena hoize degula. Bere maitasuna, maite gaituela. Gurekin tratu pertsona dauki nahi duela. Guk bera adiskide bezala senti dezagula, gertukoa, errukitsua, gurekin egon nahi duena, eta guk ere berarekin. Eta nahi du gainera, guk berarekiko degun tratu hori, ez da dira izan bakarra berarekikoa, baizik eta baita ere gure artekoa. Hau da, berak gu maite dituen bezala, nahi du guk ere elkar maita dezagula. Eta hoxe dugu gure erlijioan, esango nuke, ardatzik nagusienetako bat. Elkar maitatzea, jangoikoa eta lagunurkoa maitatzea. Hain zuzen ere, Jesusi galdetu ziotelarik, legea, hau da, amarraginduak nola labur biltzen diren, edo zein den prezepturik, agindurik nagusiena, Jesusen erantzuna hoxe izan duzen, jangoikoa eta lagunurkoa maitatzea. Hoxe da importanteena, hori da berak nahi duena, eta gainera hori da mesedegarriena. Gure hildakoak ere maitatu behar ditugu. Egia da, mundu honetan gaudela batez ere agertu behar degula maitasun hori, baina heriotzaren ondoren ere gure hildakoak ez dira desagertzen, eta guk maitatu behar ditugu. Hoy estamos despidiendo aquí a Miguel, digamos, con esa enseñanza que nos ha dado Jesús, que tenemos que sentir a Dios como un amigo y que quiere que entre nosotros también sintamos esa amistad, ese amor, ese cariño. Como decía, también a nuestros difuntos tenemos que quererles. No están entre nosotros como nosotros quisiéramos que estén, pero no han desaparecido, no se han desintegrado, sino que de otra manera siguen también en vida. Están en Dios, nuestra esperanza, nosotros cristianos esperamos en esa misericordia de Dios
que nos tiene preparado un cielo eterno. Y sabemos, porque lo decimos en el credo todos los domingos, creemos en la comunión de los santos, en el sentido de que esos difuntos que nos han precedido, que se nos han ido, de los que sentimos su falta, de los que sentimos el vacío, pero sabemos que desde ahí arriba también pueden interceder por nosotros. Y nosotros también podemos rezar por ellos. Es la comunión de los santos que tiene un valor grandísimo. Hoy despedimos a Miguel, un hombre de aquí, de la gente, que le ha gustado estar con la gente, con los amigos, con los nietos, etc. Y hoy le despedimos pidiéndole sobre todo a Dios ese descanso eterno, esa alegría perpetua y sobre todo que desde allí pueda interceder por nosotros. Eskatzen diogu gure jangoiko onari, Miguel gure senideari eman dezaiola, erabateko zoriontasuna, beti ereko atxedena, eta handik, goitik, gure alde egin dezala. Thank you.
eta iztu beronentzat eskaintzen dizugun pake oparioen bidez, bekatu kutsurik edo argalkeria zegitako utxik editu bazaio, garbi eta barka dakiola Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihurtzak. Jauna da hurtzak. Eskerrak jangoiko jaunari. Egokita eta zuzen. Egokita bai eta zuzen. Non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna eta guztiz santu jangoiko alduzti du beti edeko horri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien aldeita, go guztio betirako inez daitezen. Gehiago oraindik, bere bizi emandu go guztio betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen denura. Jesu Kristo,
zure semearen bitartez. Horren bitartez, horren gine daunen gar, zuri egitar, jangoiko albusti norri, espiritu santuarek itapean, oseta aintza guztia, gizalina gizalni guztietan. Zagiak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezatu.
Familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honi atorri zeraten guztioi familiari une saminaretan laguntzera. Nien gure semideari azken agurra egitera eta Jangoikoari bere harimaren alde erreguntzera. En nombre de la familia y en nombre de la parroquia, muchas gracias a todos los que habéis acudido hoy aquí a acompañar a la familia en este momento de dolor, a despedir a nuestro hermano Miguel y a rezar a Dios por el descanso de su alma. El novenario de misas tendrá lugar en 9 domingos, comenzando por mañana mismo en sufragio de su alma. Eta guay, azken arrespontsoa egin dezagun. Santuak, zoazte, jaunaren bakean.